Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan instalatu behar ditugun Edelbibeseko lizentzia digitalak offline erabili ahal izateko. Horretarako, Windowseko dendara joan behar gara. Eta hemen, bilatuko dugu Edelbibes. Instalatu behar dugu. Eta instalatu eta gero, gure ordenagailuan, Inizio menuan aurkitu ahal izango dugu eta hemendik ireki ahal izango dugu. Gure erabiltzailea eta pasahitza jarri beharko ditugu. Eta hemen aurkituko ditugu aurten aktibatuta dauzkagun liburuak. Hemen hodeitxo bat baldin badaukate, ezin izango ditugu erabili. Lehenik eta behin deskargatu behar izango ditugu. Deskargatzeko aukeratu behar dugu, eta hemen daukagu deskargar ikono bat. Hau beti etxean egin beharko dugu, inoiz ez ikastetxean. Ze bestela guztiok ikastetxean egiten badugu, ikastetxeko sarea kolapsatzen da. Hau instalatzen da etxean, eta gero ekartzen da instalatuta ikastetxera. Orduan, hartzen dugu, deskargar klikatu, eta deskargatu arte itxaron beharko dugu. Naiz eta konexio ona eduki, denbora asko beharko dugu hau egiteko. Orduan, jarri kargadorea, utzi kargadorearekin jarrita, eta sakatu deskargar, eta joan beste gauza bat egitera. 5 minutu eta piko pasata gero, ja liburua nire ordenagailuan instalatu da. Hemen ikusten duzue, ikonoa aldatu dela. Liburua aukeratzen badut, hemen botoi berri batzuk agertzen dira. Hau da oso importantea, sinkronizar. Zergatik, aplikazioarekin lan egiten badut, ariketak egiten baditut, edota apunteak hartzen baditut, aldaketa horiek nire ordenagailuan bakarrik gordetzen dira. Aldaketa horiek odeira igotzeko, beste ordenagailuetan ere erabili ahal izateko, hartu behar dut liburua eta klikatu behar dut sinkronizar botoia. Honela ja, aldaketa guztiak sinkronizatuta daude. Beste ordenagailuetan ere erabili edo ikusi ahal izango ditut. Sinkronizatu eta gero, liburua ireki dezaket. Hau niri agertzen zait irakasle naizelako, baina hemen liburua daukagu eta erabil dezakegu liburu hau webgune batean bezala. Baina internetez badaukat webgunean ezin dut erabili. Baina instalatuta baldin badaukat, naiz eta internetez eduki, erabili ahal izango dut liburu hau. Hemen sakatzen badut, berriro joaten naiz, aurreko pantaila honetara, eta nire beste liburuak aukeratu ahal izango ditugu. Hori da guztia, agur.